Ba, da, Donostiko euskarazko egunkari bakarra, eh? Eta tinkalarria daude nizeko, kauen la hostia. Tinkalarria nizeko. Bai, tximista, euskarri bat. Tinkalarria. Bai, euskiz ematen dut orain, eh? Bai, hostia, txeren. Bai, Googleen jarri de tinkalarria. Horrek zea bat merezio, horrek titular bat merezio. Titular bat, ze jarriko benioke. Irutsuloko hitza. Irutsuloko hitza ez dute isilduko. Ah, hori ya... Bueno, Marizko pankarra... Bai, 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 lehen, lehen, ya ahora hay esgaude de proceso, ¿eh? Vale, vale, vale. Ese zerbait moderno agua, por ahí le digo esa que... Iru txulo... Txulo beltz batek iresteko... Kinkalarrian... Oteita, lasai, lasai, oteita, lasai. Eso, ahora en pizkati, vale, flasmoz, eta itza, itza, itza... Leno, mira, vale, itza... Rollo, hori, maten da, baina... Iru txulo, txulea, tu nahi digute... Bale, hori gustatzen zait. Nerea gustatzen zait hori, irutxulo txuleatu nahi dute. Nahi bat txak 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 txak. Igual, baikorra, igual beto. Oh, mucha da, mucha da. Ba, txulo txulo, irutxulo. Hori da, hori da. Ertzainik bat, no? Oain dikez!